Iluntzeko 8:08 minutu, ongi etorri Euskal Telebistaren ikusentzule guztiok, Saskibaloiaren dantza eta festa honi, playoffetako festa honetara ongi etorri zen zaitezte guztiak. 5 eguneko ametsa gaur amaituko zaio Miribilan lehiatuko behar duten bietako talde bati. Izan ere, irabazten duenak saria jasoko du. Galtzaileak berriz oporretara egingo du. Honaxe nola dauden orain arte playoff hauek lehenengo kanporaketan Real Madrid eta Barcelona dagoeneko sailkatuta daude, lehendabiziko 2 partidak irabazita, eta Euskal taldeak berriz, 3. partida murgiluta eta hoietan lehen murgiltzen Dominion Bilbao Basket izango da. Garaipen handia eskuratuta gero, duela 2 egun, agian atsedenaldian inor gutxik esperetzuenean, 2. zatian taldea zutitu zen eta Mumruren agintapean aurrera egin eta ona iritsi da. Kantxa faktorea horretarako erabili nahi du gainera Dominion Bilbao Basketek. Lehen egunean gertatu zena ez dadila errepikatu. Nola nahi ere, zalaparta egon badago. Izan ere, beti ere, playoffetan jokoa oldartzeaz gain, aulkietan eta girora ere komunikabideen artean, makina bat esame zabaltzen da irera eta Josean Lalur, arratsaldeon. Arratsaldeon, iturriko, teko zutelu guzti. Alde hortatik, entenatzaien azkeneko hitzak piztu dute, edo hitz horiek piztu dute sua, lehendik ere piztuta ez balin bazegoen. Horrek ez du esan nahi, orain arte kanporaketa hau gogor doanik, baina bai lehiatua. Noski baiet, laugarren eta bosgarren gelditu ziren talde hauek, ez? Berdintasun izugarria erakutsi dute denboraldi guztian zehar. Eta espero ezagun, kiroltasunez jokatzea azkeneko partida hau kanperoketan, eta, hoberenak irabazten duena edo ez, laizter ikusiko dugu, baina hori espero ezagun, gertatzen. Gogoan izango duzu duela 4 urteko kontua, orduan kantxa faktorea Valentziarrek izan zuten, baina 2 partidak irabazi egin zituen Dominion Bilbao Basketek, eta Miribilako infernua baliatu zuen estreinekoz final aurrekotara egiteko. Hori da gaur jokoan izango duten saria 2 talde hauek, eta ea Miribilako infernua baliatzen duten Sito Alonsorenek, izan ere beharra bai dute eta agurtu behar dugu eraberean Juan de la Vega. Juan, kaixo? Gabon guztio, izango doz. Bagu oso ondo, eta ez dakit, Valentziak 6rekin jokatu bazuen eren egun, gaur 6. papera edo lan hori atzean dituzun zalek beteko dute hemen. Bete beharko dute zalek, aipatu duzu, giroa paregabea dela hemen Miribilan hasiera-hasieratik, talde Taronjaren aurkezpenean bertan sekulako txistuka dantzun dugu armaietatik, Valentziatik zale gutxi batzuk ere etorri dira, hasieran zaratatera dutena, baina normala den lez, orain jaiaz ez direnak entzuten, eta ikusiko dugu, zalantza bat bazegoen Valentzia Basketen, Nemanja Nedovic, aurrekoan txorkatila zaintiratu izan zuen txorkatilan eta ez zuen partida amaitu, baina berak esan zuen gaurkan jokatu nahi zuela, eta lehen beroketariketak egiten aritu da, agian maila suabeagoan, baina ikusteke dago. Probatu nahi zuela eta horrendik ere ezakigu jokatzeko moduan izango den. Sito Alonso, gaur 200. partida betetzen ari da, beteko duen zuzen ere, ligan entrenatzaile denetik. Juventud, Gipuzkoa Basketek gaur egun, Dominion Bilbao Basketen. Carles Duran, bere alabaren aita pontekoa da, Sito Alonso. Eta alde hortatik, elegoke arazo handiri sortu behar, baina hitzak hor bota dituzte bereziki 2. partiden ostean. Neurketa hasi da dagoneko, eta ohiko bostekoak ditugu kantxan. Zaharrak berri, Valentzian behar baldaketa badago, izan ere Sato dago hasieratik, baina Dominion Bilbao Basketen bostekoa betikoa dugu. Eta ikusi beharko dugu, zer nolako alaitasunarekin eta eraginkortasunarekin bereziki irteten den, lehendabiziko minutu hauetan, Sito Alonsoren taldea. Valentziak markagailuan aurretik nahiko du ipini lehen bailen, Josean? Bai, eta badakigu nolako defensa proposatuko duen, Carles Duran taldeak ikusitaz gogortasunarekin etekin izugarri egotzen dula, Hortan saiatuko dira, eta horregatik Sato eta Alixuk hasieratik kantza. Ribas ere hasierako bostekoan, Van Rosoni eman bakarri dago Belgikarra eta lehendabiziko jaurtik eta libraturi sartuta, utxean bukatu zuen eren egun, gaur berriz, lehengo partidaren hildotik, hasi du bere lana, 14 sartu zituen, aurreko astean hemen bertan Valentziak, eta hori ez da berriro errepikatu behar ze, orduan bai, aukerak murriztu egingo zaizkio Dominioni. Mubro! Horlako egoeran, lortu zuen Valentzian, saskirak eta erabakigarri izan zena, momentu bero-beroan, baina esku batez izan zen orduan. Satoren aurrean justu ere. Sato, atera Aguilarre botea eman, Satori zabaldu, baloiaren jarraipena ikusi du Satok, eta ondo jokatu du Valentziak,
Bai, hor desoreka txiki bat gertatu da, ez? Erbel eta Munbruren artean hor aldaketa bat izan da, eta ondo jokatu du hor adimentzuz Roman Satos. Epaiak aipatu beharko ditugu, izan ere neri behintzat deigarria iruditzen zait, 3 epaietako bat, atzo bertan Las Palmasen lana egiten izan zen Benjamin Jimenez, gaur hemen da, eta arekin batera Martin Bertran, berez nagusia dena, eta Cortés. Hau diotz, zalaparta egon da bigarren partiduan gertatu zena, ez ginen ohartu, eta konturatu zen bagarra, eraso batean gertatzen ari zenan Munbru izan zen. Erbelek ez, errebotea jaso egin du arazorik gabe Van Rosonek. Lehendabiziko minutu hobek ondo kuduratu beharran da Bilbao Basket. Markagailuan atzetik ikusi nahi izpadu bere burua. Sato, Munbru egin dio keinua, barrura jokatu du. Bangikoak, Lixuk eta Marko Todorovic, buelta mandu Ukrainarrak. Eta Valentzia momentuz partiduan erabat sartuta. Bai, porzentai hona lortzen berriz ere, ez? Horrela erabakizun hemen oain dala egun gutxi bere partida, eta espero ezagun ez errepikatzea. Pase ona, Maika asistentzia eman zituen eren egun, lehen da bizikoa hementxe, betiko lagunari Marko Todorovici, Kino Kolomek. Lixukek zalantzak izan ditu, laguntza egin edo egin, kanpora, bieta batekoa egiteko Kolonen gainean, hori ez da gertatu, eta oso ondo irabazi du bere lekua hor Marko Todorovicek eta asistentzia zoragarria, berriz ere Kolonena. Pau Ribasen gainean, falta gutxi hartzen zituela esaten zuen bere entrenatzailea, baina 12 hartu ditu dagoeneko kanporaketa honetan, eta horre lehendabiziko kontektua minimo izan den arren, zigortu egin du Martin Bertranek, beti ere Pau Ribasen gainean falta Bertansek egin du. Aguilar, baloiarekin, atzera Lixuki, honek utzi dio antolatzaileari, baloieske Aguilar, pasea ez du ikusten Belgikarrak, kanpora irten da Ribas, haren atzetik Bertans, irten behar izan du Marko Todorovicek, baloieske eta leku egin du, ez dakite lehezkoa zen hori, eta azkenik falta Munbrurena izango da. Errebotea mendian baizukalako joklari Ukrainarrak. Hala ere, lehenago baloia jaso aurretik, horre bultzada ikusi dut, Bai, ala emate zuen, ez? Hor gogorrari dira jokatzen, hor pintura gune hortan, eta bultzadak zeintzuk diren falta edo ez, erabakitzen nahiko zaila, egingo zaila epailei, ez? Baina hor oso ondo aprobetxatu ditu bere zentimetroak Lixukek, hala ere saskirak eta ezer ezean utzi dute, falta izan dela. Oldarkortasunean eta kontaktuan oinarritzen ari den kanporaketa honetan, epaia beze iruditzen. Ikuspuntu oso berezia daukaten bai Cortés eta Martin Bertranek ikusteke dago, ez? Nolako lana betetzeko kapaz izango diren, ez? Normalean Benjamin Jimenezek oreka gehiagorekin pitatzen du, espero ezagun onerako izatea. 5 puntu goiti da berriro Valentzia, Ribasen saskiraketaren ostean, errez jokatzen ari da erasoan, talde Taronja, eta kostatzen ari zaio gehiago Dominio Bilbao Basketi. Marko Todorovic eta Lixuk, apora zabaldu behar, bertan zutitu da, ez, labur baina bertan zeberak errebote hartu, barruraino! Falta lortu du, errebotea behin hartuta letoniarrak, falta eskuratu, saskiraketa ere bai, eta lehendabiziko txalo zaparra da handia jaso du honen bestez, Dairis Bertansek, jaurtik eta gehigarria izango du. Dudari gabe, bigarren partidan ikusi genuen, erasoko erreboteak ekarlezaken ondoriona Dominio Bilbao Basketi. 16 errebot izan ziren orduan eta gehiena bigarren zatian, horren bila jo behar dute beste ben gaur Esito Alonsorenek. Bai, nik uste aukera badaukatela, ez? Eta, ikusita ze gertatu den azkeneko erasoaldi honetan, areto abeto, Lixuken bigarren falta, jokalaria handi bat zigortuta bi faltarekin, hain demora gutxian, interesgarria, eta, jarraitu inberdu, ez? Kargatzen erasoko errobotea. Nedovicek berotzareketak egin ditu, baina errenka ikusi dugu eta bere burua probatu baino ez duela egin iruditu zai. Gero ikusiko dugu jokatzen duen edo ez. Lanean Lixuk, ondo Todorovic, eta saskiraketa handia lortu du, hala ere temati jarraituta Lixukek. Ondo defendatuta zegoen arren. 7 eta 11, Valentzia etekina lortzen ari da eraso guztietan, Bai, eta oso gogorra da jokatzen Lixuk Ukrainara, ez? Badaki gainaz hor edo defensa gogor batekin zigortzen duela, ez? Marko Todorovic eta hortan ari da saiatzen. Ondo kontrolatuta zeukan orain Valentziaren defentsa blokeo eta jarraipena, Marko Todorovicen blokeo eta jarraipena, eta uste Kolomek ez duela honen bestez ikusi, Erbel hobeto zegoela kokatuta, zaintza gutxiagorekin alegia. Pasea eman egin du Kolomek, erasoan dira berriro, Valentziarrak, 7 eta 11. Kanpora irten behar izan du Pau Ribasek, hortikan banatzeko ez, jaurtitzeko baizik, ez, eta hori jaurtik eta ondo menderatzen duen arren, eskerrak sartu ez duen. Bertans, atzera Kolomi, Erbel faltada erasora gehitzeko.
Todorovici blokeoa eskatu, jarraituko du Andorrakoak, dagoeneko ez dauka pausuak ematerik. 10 segundoko jabetza erabaki hartu beharko du, 5 metrotik jaurti, ondo! Lehiatzeko prest, beste behin, aurreko akatsa eginda gero, jarraituko du, bere hona ematen Kino Kolomek. 2 puntuko aldea, Lixu girten da Ribasi laguntzera, Marko Todorovic laguntza luzea, eta hor falta. Luzegia behar bada, eta horren bila jodu zuzenean Pau Ribasek. Bai, lehen alderantziz gertatu da, ez? Lixu gelditu da Kolonekik egin dio aurre eta saskirak eta lortu du, eta hemen alderantziz Todorovic gelditu da Ribasek ikusi du, kapaz zela gelditzeko bere defentsa eta faltaren bila. Bueno, bertan skendu eta Sito Alonso deian Todorovic ipini du. Neroen gainean, Van Roson edo Pau Ribasen gainean. Nik uste Pau Ribasen gainean jartzeko dara, ez? Ze momentu hontan Ribas da zaindu beharrekoa eta lan hona egin zuen larun batean, egunen justu ere deian Todorovicek, eginkizun horretan, defentsako lanean. Van Rosunek banatu, bertatik jaurti du Sato, labur, errebote hori itxi beharra, ondo itxi dute Todorovicek eta deian Todorovicek, Markok eta deianek, hobe esan da. Herbel, pauso onda, kanpora zabaldu baina horretzeukan jaurtiketari Kolomek, Van Rosonek jarraipen zuzena egin duelako. Iruko marratik Kolon, ez, errebotea ezin jaso deian Todorovic, baina Satok ikutu du baloi hori, eta ez da iritsi Pau Ribas, jabetza beraz etxeko entzat. Ondo, deian Todorovic. Berotzearik eta kuriosoa egin du, ze bere burua animatu ibili da denbora guztian. Beste guztiak isilik eta bera, vamos. Ari zen jotazu. Markok, Kolon miutzi, deianek hortikan aldin behar du. Zukan lekurik. Pues pasea, ez da joklari egokiena hori egiteko Herbel. Eta beste baloi bat ematea baino ez da hori, Ribas ondo sartu da. Eta ez da inor irten. Ura gelditzea, Peñen lehendabiziko aurkaria gaindituta ez zeukalako oztopa hundirik. 4 puntuko aldea. Berriz diot, Valentziarrak erasoan eroso dabiltza. Eta gehiago kostatzen ari zaio Dominion Bilbao Basketi. Eta Sito Alonsoren aurpegia ikusita, haserretik desesperaziora pasada bere taldearen defentsa ikusita, ze hasiera batean lehenengo bertan gero Marko Todorovic baita Kulomi ere, hainbat adierazpen egin dizkie, hainbat azalpen eman dizkie defentsari begira, eta orain egia esan buruarekin ez egiten ari da, gauzak ez doazen ondo beltzezko gizonen defentsa. 6 minutu joan dira eta uste partidua nahi duen moduan daukala momentu honetan Carles Duranek. Eta hemen Bilboko bostekoan taldekideak animatzen hasi den bakarra Kino Kolon da. Ea denak ere gehitzen diren, ze behar du aldaketa Dominion Bilbao Basketen jarrerak bereziki, Bai, Sito Alonso badaki, defensatikan landu berdula partida, ez? Deianen falta. Porcentaio hauekin, inora ez dijoa, oso errez ari da jokatzen erasoan Valencia Basket. Eta beste aldean zaintasunak ikusten ditugu, biuntasuna, antolatzailea ezin zaindurik ondo. Hor ikusi dugu, Ribasek ere nahi bezala jokatzen duela, horregatikan deian Todorovicen aldaketa. Van Rosonek baloia utzi du, Saskibarruan, erasoko errebote hori erasotu eta baloia ikutu eta utzi egin du barruan. 9 eta 15, Valentziarren alderik nagusiena, 6 puntu orain arte. Monbru, haren gainean lapa bezala dago Sato oraingoz. Monbru hori ez diote jaurtitzen utzi nahi, biztan da, Herbel, Van Rosonekin. Deian saiatuko alda, bai, bigarrena du, hau bai! Duda mudatan, etzekien berriro Herbelekin jokatu du ez, baina Herbelek keinu egin dio. Jaurtizak izona! Eta gazteak, beste irtenbiderik ez dukan, jaurti baino eta sartu. Hemen ikusi dugu errepikapenean, hor dudamotak izan ditu, azkeneko defensa hortan Pau Ribasek eta ondo aprobetxatu deian Todorovicek. Sato, falta egon ote den. Kolpelatza jaso du Monbruk, bai. Monbru lurrean etzan da. Haserretu egin da, Bai, ator pixkanaka, gero etorriko da kontu eske. Hori ba. Bere erantzunarekin ziurrenera. Marko Todorovic, 12 eta 15 markagailuan, partidua berotuko duela, dudarik ez izan. Eta abarra jasoko du. Monbruk ikusita Martin Bertranezek keinua egin duen. Falta, bai. Barrosonena. Bai. Baina Cortese, Marko Todorovic adierazi dio, Jimenezek, Van Rosoni, Cortese, Marko Todorovic eta Todorovic juntzaio Cortesen gana esanet. 6 esaten.
Kontu zepai hauekin, ez? Irizpidea hain aldakorra balin bada. Oain Benjamin Jimenez inguratu zaio Kortesi esanez, erne ibili. Iragarkiak izan ere 12 eta 15 utxartea baitugu Miribilan. 3 puntu beti da Dominio Bilbao Basket. 2 minutu eta 46 segundo lehenengo laurdena bukatzeko. Eta hemendik 16 minutu barru hasiko da Malagan. 3. partia erabakigarria Unicaja eta Laboral Kutxaren artean. Hemen berriz, pixkanaka eta utxarte honen ostean, agian izaera ladezake Dominio Bilbao Basketek. Izan ere, Sito Alonsoen hitzak entzun besterik ez dago. Sato lantzen ari da Munbru, lehen elkarren aurka izan duten, urratxak. Sato oso hor da hasieratik, eta hau zalek ez dute ulertu nahi, baina Valentziaren olarkotasunak hau dakar, Bai, hortarako hasten ditu partida Carles Duranek Satorekin eta Lizukekin. Nahiko garbi gaineaz defensa tenkatzeko eta gogortzeko, Munbruren gainean eta Marko Todorovitzen gainean. Eta horren jakitun, nik uste dut, Sito Alonsok gehiago eskatzen duela, gogortasun gehiago defensan eta zentzudun jokatzeko. Aurreko utxartean Deiani defentsa txarra egiteagatik amaikak bota izkio, eta baita Kolomi ere Van Rosonok kendu dion erasoko errebote horrengatik. Nola nahi ere ikusten nahi nezen arabera, Josean Valentziak zertan ari den oso ondo daki eta Dominion Bilbao Basket ez dakit urduri jarri nahi duen tenkatu bai, baina ez onerako. Agian bai, Banda Torrerekin ikusita berdin jarraitzen duela, bere proposamenarekin, eta ez dakigu zenbateko portzentaia lortuko duen kanpoko jaurtiketa horietan, Valencia Basketek, baino gogortasuna behin eta berriro, erakusten duna gaur ere. Eta alde hortatik apostua garbia da. Desgastunekin, batek zerbait irabazteko balen badoka, Valentzia da. Hori teorian, praktikak agian beste zerbait erakutsiko dugu, ea ba. Orain Raulen gainean etrapa, aurreratu egin da Pau Ribas, ez daukalako ikusmenik bikekoak, Ribas pasatu egin da, baina atzetik etorrita Arangodiz barkatu. Illinoiseko mutila lehen aldiz kantxan dela, lagundu du kontraz horretan eta 7 puntuko tartea markagailuan, Baloi gehiagi eman ditu lehenengo laurdenotan orain arte, bost galdu ditu Dominion Bilbao Basketek eta bakarrik ere ez du galdu, Valencia Basketek horregatik dago alde txiki hau markagailuan. Eta jokalari asko dagoneko ipinitu jokatzen, Carles Durane, Deiane bigarren saiakera, ez. Hirugarrena zen berez, bat sartu du, ondo azkar ibili da hor, taleko astia. Falta jaso du Bertansek, eta Valentziarrei bosta jola zaie. Defentsa haunditzea nahi du Carles Duranek, hartara dagoen aldaketa andana, eta gogortasuna, orain Valentziarren defentsaren lana gure aurrean ikusten ari gara. Eta Josean, benetan hor dagoen egurra eta lana ikusgarri dutzen zait, Bai, Valencia Basketen aukera guztia pasatzen dira hortikan, Ia partiduero eta marfalta egiten dituen taldea da, Eta playoffetan arita gehiago. Gero kesu izango da, 60 jaurtik eta libre egin dituela gorain arte Dominion Bilbao Basketek. Bai. Baina, egurra banatzen duena, beti ere hor arriskoa dauka. Hori ere probakatzen duelako Dominionek, dudari gabe. 14 eta 19 utzi du bemineko markagailua Dairis Bertansek. Minutu eta 18 segundo. Lehenengo laurdena bukatzeko. Eta partidua beti bezala, bere ibilbide beretik doa gaur ere, gidoia betetzen, luze. Ljusic, Dejan Todorovicek ez du horre amua irentxi. Raul, gaur esan beharrik ez, Raulek eman behar duela, eman beharreko guztia, kanpoan da Erbeltzain. Alari irten da Raul, izan ere Duljevicekin ginditu da. Argik eta eskatu du hortxe da jaurtik eta ez. Etzen txarra ba, intentzioa biztan zen. Azkar jokatu nahi du bien bitartean Valentziak, bero iturari jarraiki, Duljevic eta Erbel, Duljevicen gorpuzkera horrek ematen ditu makina bate buruko min, izan ere kontaktu horretan Erbel ere ez da gai Duljevic gelditzeko. Bai, eta nahiko zaila egingo zaio beko zutoin hori defenditzea Bilbao Basketi, kanpokaldean ere, nola egin laguntzak, hainbesteko jaurtitzaileak kantxaretzen baditu Carles Duranek, orduan buruz ardura gehiago eskatu bertzaio, baino askotan indarren beharra izaten da hor. Faltaren mugan ibili arren Duljevic. Marco safety player. Raúl, Dejan, y Dairis. If we cannot, Marco comes here. We play that. Mirad, We play Lopo rules. But look, Lopo rules.
Play 30. Okay? 30. He can receive the ball, and we have to play a good screen for this player. 30 para 4 para recibir aquí, ¿vale? Pero ahora, este jugador tiene que ser Raúl. Raúl, sí, mira, Venga, va. puede hacer bloqueo directo. Arriba! Tú bloqueas ahí, Talde hau partidutik kanpora dagoela eman dezake, baina edozein momentutan itzuli daiteke, eta are gehiago hemen etxean, jokoan dagoena zogartuta. Eta ez hori bakarrik, uste dut psikologo handia aurkitu dutela aulkian, lehendik ere ezagutzen genuen Sito Alonso Donostian, baita Badalonan ere, baina hemen ere lehenengo urtean, eta aran oraino ekarri duen oraingoz Dominio Bilbao Basket, Historiako langara fase regularrean, esate baterako, eta playoffetan, oraindik ikusteke dago noraino iritsi daiteken taldea. Ragi kantxan, Arangodirekin parekatuta, Raúl. Ragik ez. Errebotea ondo itxi dute Rafa Martinezek eta Tuljevicek. Ragik goiek sartu egiten ditu Garbia zen. Baina ototzean irten ondoren ez da izaten erreza, lehenengo jaurteketetan sartzea, baina. Borratxa Lucic. Pauso gehiago izan dira hor. Daenaren aurreko jokalde hori bikain aterazaio gerotzu salto goi, baina hori txesan jokaldia. 5 segundo. Bukatuko da Laizter lehenengo laurdena eta bitartean ondo behartu du falta hori. Falta lortu du. Raúl Lópezek eta gainera joklari garrantzitsu osoa dene Duljevici. Egia esan ez zegoen egon behar zuen lekuan. Zutik harrapatu du eta hor ziztu bizian zetorren, Raúl López saskiaren bila. Hor ezin izan du ukabila erabili. Montenegrokoa, aurreko jokaldean bezala. Bueno, alare esan behar dugu, playoffetan epaileak ere irizpidea zerbait gehiago gortzen dutela, jakitun gaineaz gogorrago jokatu behar da. Ikusten dutenaren arabera, Bai. 3 segundo eta 30 geratzen dira, Utxarte eskatu du jokaldia antolatu ahal izateko Carles Duranek, Utxarte bate alduelako eskatu oraindik. Eta markagailuan, hasieratik, Valentzia aurretik da, 16 eta 21. Puntu asko gutxi diren etxetik kanpora aritzeko, lehenengo laurdenean asko dira dudarik gabe, eta kostatzen ari zaio alde hortatik Dominioni. Sam. Rafa. ¿Vale? Sam. Si no presionan, ¿vale? Sí, y corremos. Balón a Sam. Corre, mira que Pau, correr, Pau, corra. ¿Vale? Si atacas, puedes darle el balón a Pau. Esperar va a salir, Si no presionan, Sam. Pondrán en zona, 2 aquí normalmente. Me parece bien. Sam, Rafa, aquí. Sam, vuelve. Balón para atacar. Rafa Cantunara. Esto es Ez dutela presionatuko? Begira. Baita ere, Begira, presionatzen ari da, hoi da. Nola kantxeratu dira. Hor aldaketa etorriko da, orain esan duen bezala Carles Duranek. Zona pres garbia, Oso ondo ezagutzen dute elkar, eta hori ere laguntzaileak esan dio Carles Durani. Bai ez zona ipini, hortxe da. Aurreratuta. Lucic, horitzen jaurtitzailea, eta hartara zona horren aurrean, ez da egite sistemaren bat zuten edo ez, baina denbora asko egia esan ez. Honen bestez bukatu da lehenengo laurdena, 16 eta 21, 5 puntu goiti da Valentzia lehenengo laurdenaren amaieran. Astelena izan arren, Miribilla ia beteta dago, 9.000 ikusle hor goltxe inguru izango dira gaur hemen bildu direnak, izan ere partida erabakigarria da, Dominio Bilbao Basket eta Valentziarentzat, eta kuriosidade edo bitxikeri asko izaten dira playoffetan, eta Valentzia Basketek lehenengo partidan bezala, lehen laurdenaren bukaeren 21 puntu ditu, baina Dominionek ez ditu aurreko osteguneko 22 puntu horiek 16 baizik. Bai, hala ere, ez du gehiagi asmatu, kanpoko marratikan, zazpitikan bakarra sartu dulako Dominio Bilbao Basketek 3 marratikan, Desoreka txiki bat badago hor, baina, ikusita zean de txikia dagoen,
baloi galduetan, ez, 3 gehiago jokatu ditulako Valencia Basket. Defentsa oso sendua zen eta horra, baina gehiegi itxi da eta hori baliatu du Rafa Martinezek kanpotik jaurti eta sartzeko. 16-24, 8 puntuko aldea, Monbrurekin jokatu. Monbruren gainean Arangodi, momentuz ez da saiatuko aleginduko Alex Monbru. Jokaldi agintzen, Kolon. Williamsen bila, Baez, ze pasioa ikusi du. Williamsek beti ere defentsa erakarri du eta pasio horretatik aurrera egin du gonbiteri eutxiz Kino Kolomek. Bata duzen falta, Duritzen gainean. Atzean beste aldaketxo bat somatzen ari naiz. Aurreko defentsan dagoeneko gogortasun gehiago erakutsi dute bilbotarrek, baita honetan ere, baina oraingoan Williamsen falta etorri da. Vives, Rafa Martinezen bila, kanpora irten da Bartzelonakoa, Vivesi eman, ondo bihatze ditu kontaktu horiek, ez da ditane utxegin du Duljevicek, jabetzala ere taronjentzat izango da, eta Benjamin Jimenez hurbildu da aulkira, ze hor baina gehiago pistan sartzekotan egon da, Paurri esate baterako, Juan? Baita Krezin Berlontxar ere, biak altxatu egin dira, eta Duranen protestetara batu egin dira, horien ustez, Duljevicek falta jaso da aurreko erasaldi horretan. Zenak ez dira pitatzen ala ere, Rafa Martinez, urratxak. Bain bi antolatzaileekin ari da jokatzen Dominio Bilbao Basket, eta beste aldean bi jokalari txikiekin, bai Vives eta bai Rafa Martinezekin. Agian nahiko zuen jokatu, buruz buru Raul Lopezen aurka, eta hor nik uste nahastu egingo direla askotan, barrokaldean laguntzak egiteko Wayne Williamsekin aukera gehiago izango direlako. Txito Alonso, Valentzian esate baterako minutu asko eman zuen sistema honekin, Bi antolatzaileak asko izan ziren kantxan. Monbru buelta eman, ez! Errebote hori ondo borrakatu du Williamsek. Ies egin dio Tamales baloiak ze batetik Duljevici baloiak endu indio, baina Lucitzeri ikusi du etortzen, eta haren zainketaren gatik, ies egin dio baloiak. Zeukan leku askorik gala ere, Espazio gutxi gelditzen zaie. Bultza jaso ondoren. 18-24, errebotea. Momentuz erreboteare ezin erabate menperatu Dominionek. Vives, partioaren kontrola Valentziarena da, Eta horre da kezkatzen hauena. Duljevic, orain bai, ala ere zetxa, belgarri duen, tai jaunak. Baloia barrura zijoalakoan, Kolom, ara, goitera! Batekin ez, eta bigarren etorri da. Hau izango da dudarik gabe, hirugarren partioetako jokaldietako bat, eta nagusi espalin bada, oso bertu. Bai, Williamsen behar izugarri izango du Dominio Bilbao Basketek aurre, eta nik uste sistema honekin aukera asko izango dituela puntua pilatzeko. Lau jokalari erakarri ditu. Aurruka azten denean Josean, Valentziarrarek kokildu egiten dira. Monbru eta Vives. Ea nola konpontzen duen, ze argiketa eskatu du. Saskiaren bilari zen eta falta Vivesek egin dio Alex Monbruri. Pasetzen onegia, baina falta etorri da. Eta berriz diot, hemen pare bai jokaldirekin, jendea piztu egiten da eta Valentziarrak presionen aurrean ikusi nahi ditu jokatzen, Josean? 7-22, atzen aldira iristeko 20-24. Ostegunean Valentzia handia ikusi genuen hemen. Eren egun, Dominio Bilbao Basket handi bat bigarren zatian. Leia psikologikorik eta gola esan daiteke, edo ez Josean Lalurretaz. Pizkarra rapatuta berriro, Williamsek gonbitea jaso egin du. Monbruk utzitako gonbitea eta berriro airean txikitu du Saskia. Bi jarraian, 2 puntura ipini da etxeko taldea. Arangodi bakarrik libratuta erabat. Bezero gaiztoa beti ere, holako egoeran. Hirukoa sartu du Illinoisekoak eta orain zonan ipintziko keinua egin dute Ribasek eta Vivesek. Hala da, bere burua bakarrik ikusi du Monbruk. Eta horrek erabat aztoratu du horre. Uztartean esan du Carles Duranek, jartzeko zonakako defensan eta lehenengo pasean buruz egokitzeko.
eta ez dute irakurketa ona egin, hala ere bakarti xamar ikusi du Monbruk bere burua eta horregatikan, frogatu du jaurtiketa horrekin. Pau Ribas, bere etorkizuna Valentziatik kanpora ziurrenera, Euroligan jokatu nahi du, hori garbi dago, kontratua bukatuta, non, Rusian, Valentziatik gertu, bate daki. 22-27, 5 puntuko aldea, bira ipinia gehienez, dominio duela gutxi, pasea, beste bat, baina kasu hontan falta jasota. 6 puntu jarraian daramatza Latavius Williamsek, eta jaurtiketa gehigarria izango du, estarbileko mutil koskorrak. Bildurra dio, Carlos Duranek bikote honi, lotura izugarria daukate momentu hontan, eta ikusita gainaz ze azkar egiten ditu jarraipenak Latavius Williamsek, aukera asko ditu Kino Kolonek baloia ipintzeko, Latavius Williamsen eskuartean. 3 asistentzia da honeko? Bai, eta horregatikan, lehen aipatu dut, aukera izango dutela, bai Kolonek eta Williamsek lotura hori sarritan bilatzeko. Azkarra delako Latavius Williams, zainketa berezi egiten ari dira bere gainean, gorputza dauka moduan daukalako, entrenatu gutxi apenas, baina laguntzen ahalegintzen da zeharo gainera partia guztietan. Lucic bertan sekin. Bai, hor desoreka txiki bat. Ondo, pasea, hierri egin du Kolomek, begiratu duak nire dagoen norbait, eta Bibesek lurrera bota du, edo bidali, nahi duzuten moduan, Kolon. 24 eta 27, pixkanaka Miribiako zaleak berriro sartzen ari dira, taldeak hori behartzen duelako. Ona etortzen denak, Kalonekin, bete-betean sartuko da, kantxan sartiri izango balu, bate baina gehiago egin egingo luke hori ere. Eta bain txistuak, zeinentzat eta lehenengo partiduan protagonista izan zen jokalari honentzat Kresimir Lonchar, gogoratuko duzue. Bigarren laurdenean Williamsekin izan zuen ikamika hori, gero Luez kontrako falta heldu zen, susperraldia Valentziarentzat eta oso keinu itxusia egin zion armailari Lontxarrek, beraz gaur txistoak jaso ditu. Ara beste bat! Lastima gero, angulu garek eletu da, baina beha sartu delako talde saski azpian. Bai, nahizun aurkitu, Uste duen ez dutituko zela ziren, Dublibic azpikaldean sartu zaio eta hor ezinean ikusi dugu Latavius Williams. Falta Raúl Lópezek. Pau Ribasen gainean, Lontxar saltu ala, Williamsekin parekatuta. Horre txinpartak ikusten ez ditugun. Eta Carles Duranek gaur daukan esperientzia guztiare egin nahi du, alik eta minutu gehienetan, Ze Lucic kendu du, berriro ere satu ipintzeko. Bai, eta zita oso beste, ikusita zer dago jokoan gaur, derrotazioan erabili ditu jokalari batzuk. Eta saiatzen ari da kudeatzen, minutuak ikusita gainaz partida oso luze joango dut. Ribas, ondo zabaldu, Van Roson zain zegoen Van Roson, jokaldi hau zenba bidere egiten duen eta egiten ari den aurtengo denboraldian, Valentzia ez aurten bakarrik, iaz ere bi hauen artean. Van Rosonek guztiak sartu ditu, jaurtik eta guztiak. Eren egun batez eta gaur berriro sartzea tokatzen zaio nonbait. Kolon, atzera, Marko, bertan ziutzi, jaurtik eta luze dator errebotea Van Rosonek jasotzeko. 6 puntu goiti, Taronjak, hemen Miribilan, berriro. Jokaldi aparta zen, eta kosta egin zaio Lontxarri bukatzea, bigarren errebotean lortu du baloia, barruan ipintzea. Berriz ere ies egin du Valentziak, beste behin 8 puntuko aldea, izan duen nagusiena 4. aldiz, eta iesaldi hauek, behin iritsita, uzten dute euren ondorioa eta hartara Sitok utxarte askatu du. ¡Me lo he dicho, que no queremos ni un triple de esos, hostia! Slow him. Vale, Kino, stay the
Josea lehenengo partiduan iruko jaurtiketek ehundoko mesede egin zioten Valentziari, eta gaur uste hildo beretik dola neurketa, iruko bakarra sartu du Dominionek, eta Valentzia dauneko 4, baina erdiak sartu ditu, saiatu dituen erdiak. Bai, gaur ere porcenta izua erortzen ari da, ez? Iruko marratikan, badirudi Valencia Basketek erosoago jokatzen duela, etxetik hankanpo, ez? Ikusita presio izugarri izan zuela. Hemen ez dago Fontetako ikuslea da. Larun batean. 8 puntuko aldea genion bezala, atzen aldira bidean, 4:30 bukatzeko lehenengo zatia, Bertans, gainean Lontxar, Marko Todoricek buelta eman, ez da usartu baloia kanpora ateratzen Munburu eskatzen ari zen arren, behartuta oso Bertans, eta Lontxarrek onartu du falta egin izana. Sato kiroltasunez, bere taldekidearen bila etorri da, zutitzeko Van Rosonen bila. Eta dagoeneko alde handi xamarla, falten arloan. Beira, orain, justo Bilbao Basketia direzi diote 7. Valentzia Basketek aldiz 10 darama. Alex Munruren falta erasoan. Bigarrena. Honek 3 behar ditu, ez? Taldea pizkar gainean hartzeko. Bai, atzeren txiki bat hartzeko, ez? Orain sola saldia Munru eta Arribasen artean, Munruk aurpegiratzen dio Arribasi, flopina egin duela. Van Roson. Gaur berriro onena ematen ari da Beltikarra. Baiz, horrako bidea ikusita. Daukan gorpuzera eta indarrarekin, Kolom ez da gai. Eta Kolomek nahikoa lan dauka taldea zuzentzen. Atzean dauka arazoa gaur Kino Kolomek, Bai, eta taktikoki nahiko garbi dauka, ez? Carles Duranek zer egin behar duen. Kolon dagoen momentuan kantxan, beha bakarrik antolatzaile posizioan, Van Roson dago, bere aurka jokatzeko. Eta Raul López bakarrik baldin badago, bibes kantxaratzen du askotan. Horain txalaketa. Badator Raul López kantxana, eta Van Roson badoa... Ez, aholkoa jasotzea beste. Bai, ikusita ze egoeran dagoen momentu enten Van Roson ikuste mantenduko duela, ez? Bi antolatzaile jartzen baditu, Zito Alonsok orduan izaten dira zalantzak, ez? Rafa Martínezek ez du asko defenditzen, kantxan egonda momentu batzuetan, etekin ona ez dio eman, berriz aurkira, Ribas eta Van Roson dira, ez? Oberenak beharentzat momentu enten. Josean, jardiketa librerik ez du egin Valentzia gorain arte. Dagoeneko 7 daramatza Dominion Bilbao Basketek. 5 hartu dituzte. Beltzezko gizonek. Hori datu adirazgarria, baina kanporaketa honetan errepikatzen ari dena. Hau da, ezagutzen den guztia gertatzen ari da, eta alde hortatik sekretu gutxi ditu partida honek edo kanporaketa honek. Bai, berriz ere gogortasunaren bila, barrukaldean Zito Alonso, ez? Marko Todoricek ez dio eman gaur ez askorik taldeari, 3 puntu bakarrik lortu ditu, biuntasuna defentsan, protagonismo gutxi izan du zoritxarrez, eta espero ezagun, ez? Aukera izatea hausnarketa egiteko aurkitika. Bakarri dago Sato, Romin Sato gez, errebotea Bertasek hartu du, aurreko jokaldian Lontxarren blokeoa, ederra jokaldia, Afagero, baloia, behar den moduan batera eta bestera, eta bakarri zegoenak erabaki du, hain justu ere Dairis Bertansek. 28 eta 34, 6 puntura. Dominion Bilbao Basket, Van Roson, Duljevic, honek ezkerrera, Ribasek barrura sartu dio Lontxarri, 4 metrotik jarti, luzea da jartiketa, nondik etorri den Sato, errebota hartzeo, baina falta Raulena. Falta Raulena dio Martin Bertranek, eta Raulek ez da gize esan dion Munbruri, baina hor bai despiste txikia errebote hori eurena zen, eta ez Satorena. Karo, horre Munbru geldik egon da, eta Raul López besoa luzatu behar izan du. Dagoeneko behatzi errebote lortu ditu. Baina, Josean, Munbru 2 falta ditu eta hartara hor badazpada ez du gehiago egin nahi izan. Van Roson, alde egiteko esan dio Pau Ribasi, argiketa eskatu du. Karo, aurrean Raul izan da, Lontxar, pasea txarra, berriz ere baloia eske, Van Roson. Eta Williamsek ikutu du. Bai, inarekin beraz 14 segundu izan ditu berriro Valentzia Basketek. Bai, aholkoaneko garbia da, Raul Lópezen aurka jokatzea, ez? Albaldin bada, erasoaldi guztietan, audadea agerian dulako, ez? Kataluniarra. Ribas, hobeto sartzen da eskubitik, ezkerretik baino. Van Roson, baloi eske Lontxar. Lehengo jokaldi bera, bietan kale, naiz eta 4 metrotik jaurtik eta ondo menderatzen duen
Badator Raul López, bika! Klini txikia jokaldi honetan. Utzini pakean eta ikusiko duzu ez gerta liteke. Hori izan daiteke azken baten jokaldi horren laburpena. Nik uste dut hor daukala aukera on bat Dominio Bilbao Basketek, ez? Transizioan jokatzen badu, Valencia Basketek hor zaitasunak erakusten ditu askotan, ez? Eta hortarako errebotea zaindu behar du. Ondo lontxar, blokeo galanta utzi dio eta Van Rosone berriz kanpotik, Bertans, horrek ere! Ez du bestea baino gutxiago izan nahi. Gairis Bertansek, 30 eta 36. Partidua zorionez bizi dago. Eta bat ozik ustera, Martin Beltran, jaurdik eta hori bikoa, lairukoa izan den. Zortzen mugan izan da. Gure zuzenean zalantzak izan ditugu. Ea zein den erabakia. Mumbro alkira babesteko. Hemen markai ustean izarete, baina behendikan bi edo 3 puntu horiek ez dira igo. Dominio Bilbao Basketen markara jura Miribillako elektronikoan. Zan ere, hasiera baten 3 eman dute, baina epaile nagusiak kezka bat zeukan eta hori aztertzen ari da. Gugoinan nun ipinituen begiratu ez, baloia nola zio joan baizik. Irukoa izan da. Ba, irukoa da. Beraz, 33 eta 36. 3 puntuko aldea. Osta, Ez du zapaldu marra, Bertanse. 2 minutu atxena dira izteko. 3 puntuko aldea. Falta Raulena. Hirugarrena? Bai. Baina jaurtiketak izango ditu Valencia Basketek. Ba, 3 faltakin daukagun lehenengo joklaria da, partida hontan, Raul López. Askotan irizpidea garrigarriak ikusten ditugu, ez? Lehen kontakto galanta, Roman Satok, Monrurekin, hor, borroka bizian, eta hemen nahi zuen gainditu iskin egiteko blokeoztu zen hori, ikutu egin dio bakarrik eta begira. Ba, uste ondo egin duela Raul Lópezek Cortesengan aurbiltzen, nahiko ondo ezagutzen dute biak. Eta horre esanez, ba, haizu, bai, baina nik ere jasotzen dut, esango zion ziurrenera. 33 eta 28, utzi du bemeneko markagailua Roman Satok. Raul, bertan burua eskaini, hor sartu da, pasea Williamsen sartzen, baina hor beso gehiagi zeuden eta ondo itxita gainera Valentziaren defentsa, Ribas. Zerres, nahi duena, egiten ari da. Aurtengo ligako hegaleko onena izan dena, Pau Ribas. Zazpi puntuko tartea berriro. Minutu pasatxo atxenaldi erizteko Raul. Aguilar irten da. Aldatu behar izan du hor. Ba, Deianek ardura osoa. Ez. Eta gizatik ez dena ausartu Raul, Bai, haundia izan da bere aurrean. Nik uste aski ikusi duela, Deian Todorovic eta horrega digan balentu dio baloi hori eta Todorovicek ez duen. Laguntza luzea eta Aguilarrek baliatu du hori. Berriz ere lurretikan, oso utxune nabarmenak. Kostatzen ari zaio defentsa zehaztea Dominio Bilbao Basketi eta hartara Valentziarrak eroso ari dira jaurtitzen kanpotik. Dagoneko 5-3-ko, 33 eta 43. Erdiak sartu dituzte. Raul. Horrek ez du sartu nahi izan. Bai, azkeneko jabetza luze jokatuko du, agortu arte. Sito Alonsok ez du taldea guztiz erren nahi, moarazpada, baina Raulek 3 falta izan da eta ezintasun horrekin Valentzia erresari da eta nola bukatuko du lehenengo zatia. Pablo Aguilarrek baloia utzita, 33 eta 45, 12 puntu. Alde hau, kanporaketa honetan, behin baino ez da eman. Eta hain zuzen ere, lehenengo partidan, baina hori bigarren zatian gertatu zen. 33 eta 45. Osea, benetan aldapan gora berriro, eren egun bezala eta baita lehenengo partidan bezala. Bai, bat nator horrekin ez, ikusita gainaz ze zaitasunak dituen defensako lan hortan Dominio Bilbao Basketek, 3 marra ezin zaindurik,
hor aukera asko sortu ditu Valencia Basketek eta porzentai onak, 10-5, ez? Eta horri zenbaki horri gehitu ezkeo erasuko errebotean 9 lortu ditula. Eta baloi galduetan 7 hor alde txiki bat dago, ez? Eta Valencia Basket oso eroso ikusten dugu eta gustora gane. Erkiba, ea bigarren zatian aldatzen den, hemen gertatzen ari da oraingoz. 33 eta 45, Valentziarrak nagusi lehenengo zatia bukatu denean. Bilbaoarenan sendotasuna, izaera, fisikoa eta burua erakusteko zatia iritsi zaio Dominio Bilbao Basketik. Izan ere atsedenaldian 12 puntu betik da Valentziaren aurrean, Valentziarren zenbakiak erasoan onak dira beste behin, eta hau ez da albistea. Baina albistea bada Dominionek izan duen defentsa biguin hori lehenengo zatian. Eta neurri handi baten lehenegun gertatu ditzaiona errepikatzen ari da. Gauza nagonela, pentsatzeko da, bigarren zatian, beste Dominion batera ikusiko dugula, baina, mira, egoera oso bestelakoa da, batetik etxen ari delako eta falten kontua ez daukalako gaurko partia honetan. Ze hartzen diozu, ez zer hartzeri balin badago, ze saleak ez daude lehen bezain pero, Josean? Bai, ikusita gaina ze gertatu da lehenengo zatian, pentsatzen dut eta ausnarketa egingo zutela, Sito Alonsok eta bere jokalariak aldakeletan, ez? Hala ere, konzentrazio gehiago eskatu bertzaio, gogortasun gehiago defentsan, ikusita gainaz ze errez egin dituen hiruko jaurtiketak Valencia Basketek hor etekin izugarrian lortu du. Talde taronjak eta beste aldean zinean ikusten dugu, desorekan nabarmena. Ondo Herbel, borrokatuz. Baloi askatu dio bertan Simon Bru, baina pasea bestaldera bidali du letoniarrak. Lehenengo laurdenea bukatu da Malagan, 23 eta 21, irabazten ari zaio Laboral Kutxa Baskoniari Unicaja. Hemen berriz 33 eta 45. Gogan izan Real Madrid eta Barcelona dagoeneko sailkatuta daudela, eta gaurko partio irabazten duenak Real Madridekin neurtuko ditu itarrak final aurrekoetan. Eta ez da 3 partidara erabakiko, 5 partidara baizik. Hori aspalditik gertatzen nahi den bezala, behin titularako kanporaketak iritsita eta final aurrekoak iritsita. Kolon, bertatik jaurti, bai! 35 eta 45. Lehendabiziko minutua bete eztenean, beti ere, lehendabiziko saskirak eta sartzea, seinale edo zantzu hona da. Bai, hala ere beste jokalari batzuk azaldu berko dute, Marko Todorovic, Munbru eta Herbel, 3 jokalari hau artean, 5 jokalari hauak, titularrak, 5 puntu bakarrik lortu dituzte lehenengo zati guztia. Josean, 11 jokalari irabili ditu, Carles Duranek eta hietatik bikenduta gainetiko guztiek 9 sartu dute punturen bat. Dominion Bilbao Basketen berriz, 8 jokalariz, Roagi segundu batzu baino ez da izan kantxan, eta saskirak eta sartu 7 baino ez. Hor dago diferentzia aldea handi bat. Monbro! Gerrara joan zaigu. Ea azaltzen den, ez? Ikusita ze zenbakiak lortu dituen lehenengo zatian, espero ezagun, ez? Azaltzea eta ez da bakarrik, baizik Herbel eta Todorovicek ere azaldu beharko dutelako. Van Roson, beltzati Zitala. Jokalia ona, oso ona. 3 jokalariren artean, oso bigun berak gauzatu du jokaldi guztia. 38 eta 47. Dominio Bilbao Basketen defensa lehenengo zatian oso biguna izan da, eta hori espaldin badu zuzentzen, zaila egingo zaio, partida aurrera ateatzen. Ondo orain, Marko Todorovicek utzi dio sartzen, Kolomi, eta horren arira, zer da, arazoa zein da, hanken Zama. Agian bai. 3 partida jarraian 5 egunetan, norbaiti meseditekotan Valentziari, naiz eta gaur Nedovicek gabe ari den, Ribas. Ondo, Munbro, txapela, kontrarazoan Kolonek aurrera reietu eta kirol gabetasun falta da hori, izan behar zuen, ez dute hori adiraziko. Hortzaritzen Sato, gerez banago, jaia maila berean zegoen jokalaria, beraz ezin esan nahian azkena zenik. Txapela, Munbro. Van Roson. Azkena zen eta biribila hori eske ari da, Zuzenean ez zirudien, agian, nire ez zaitu ditu, baina errepikapenan ez dago zalantza izpirik. Garbia izan da. Izan behar zuena ez dute adirazi epaiek. 40 eta 47, jabetzarekin, oain falta erasoan bertanzek, Ribasi. Eta Carles Duranek botatako hiek gaur, ez dakit ezote duten eragine izaten ari, Ze Ribas da berez, falta gehien hartzen duena Valentzian eta falta gehienak ark behartu ditu orain arte,
Honekin, bost. Behartu ditu. Eta Jortik eta libre, pare bat baino ez ditu egin ala ere Valentzia orain arte. Van Roson. Lixuken itzalean, ondo zabaldu, barra zapaltzen ari zen Sato. Ez du Jortik eta sartu ono. Kolon. Bigarren ezatiak atsegin ditu Dominio Bilbao Basketek. Marko. Oso urruti dago ala ere. Gorpuzkera biunago du. Kolonek eskaini eman ondo Erbeli eta Sato nondik agertu den. Erbelek ala ere errebote hartu, kanpora zabaldu. Monbruk eskatu, Monbruk bertatik Jortik. Marko berriz, Monbruk eske. Ondo, bestaldera, Bertasek sartuako aldu, ez baina Marko Todorovic agertu debarkatu Erbel. Monbruk eta irukoa ezean, bikoa, 42 eta 47 gidoia errepikatzen ari da. Erregaia izango den beste kontu bada, baina hortxe duze, markagailua nola estutu duen Dominio Bilbao Basketek. 5 puntuko aldea baino ez. Hauek momentuak, txinparta momentuak izaten ditu Dominio Bilbao Basket honek eta horrekin batera zaleak altxatu, suspertu, haupatu egiten ditu taldeak berak. Zailena egiten ari da beste behin. Oraindikan ere, urratxe haundia behar duen arren, Valentziaren parera izteko markagailua, baina momentuz, indarrean sartu da egurrean bigarren zati honen hasieran. 9-2 partziala sartu du, Valentzia, Dominio Bilbao Basketek Valentziari eta espero ezagun, bi hortatikan jarraitzea. Huts eta 9-koa jaso duelako, azkeneko momentuan, lehenengo zatian. Berriz ere bueltatu egin da partidana eta espero ezagun, gogortasuna ipintzea edo jarraitzea, ikusita ze ondo kantxaratu den hirugarren laurdenetan. Erbele falta atean nahi zion Satori, baina mugitzen ari zen. Eta Valentziakoek bila hortik eta libre eskatzen dituzte. Bai. Ez dizkete eman. Aguilar. Bertasen nahiko alan dauka Paurri Baseki. Berriz ere falta argia bai. Villarraian. Eta aipatu aurreko Valentziaren utxarte horretan, Paurri Basek hartu duela hitza. Oso aserre taldekidekin eta esan die, ez du erasoan utxe egin dezakegu, baina defentsan eta errebotean ez. Playoffetako aurkezpenean esandakoa bete egin da, Kanporak eta parekatua, lehiatu izango zelakoan erasoan errebotea, barkatu falta horrein dugu Lixukek. Eta ultira dator pibot ukraniarra, Duljevic. Baina nik ez da egizerran okerrago, Duljevic horregotea edo Lixuk. Lixuk egiten duen lana zakarra da bai, baina Lixukek aldiz dena egiten du, eta Lontxar ere kantxara, ziztu artean. Biak aldatu ditu, beak ere ikusi du, gogortasun gehiago behar duela, eta hortarako, Lontxar kantxara eta Duljevic alde bidean. Kolon, buruz-buruzko defentsakin, Monbruk, ez, errebotea luze doa, kanpora. Hemen azkartasunean oinarritu nahi izan du Monbruk. Jokaldi hori baliatu. Bai, ala ere, nik uste errespeto galanta diola, Carles Duranek Dominio Bilbao Basketi. Momentu honetan bosteko gogorrena ipini du, Kantxaren gainean, defensako lan hori albaldi madua gare gautzeko indikan eta gogortzeko gehiago. Ona, mugimendua, Jokalari izugarria da. Duljevic, Montenegrokoa. Ivanovicen esanetara izango dira orain. Aurrerantzean, Marko Todorovic eta Duljevic bera. Marko, Duljevicekin. Buelta orain. Ez eta aurreko jokaldian Erbelekin parekatuta zegoen Duljevic. Horre borrokan ari zen Markorekin eta Markok aurre hartu dio herrikideari. Behar du konfiantza pixka bat Marko Todorovicek, Bai, eta baloiakor jaso, Baloiakor jaso. Noski baiet. Defentsan Erbelek jarraitzen du Duljevic hartzen. Lontxar. Berandu iritsi da Marko eta Lontxarrek esan dugu behin baina gehiagotan 4-5 metroko jaurtiketa ondo menderatzen du. Eta bakarrik utzen badute ez esanik ez. Partidu osoan horrela gabiltza, Atzetik markagailuan, ze pasea. Kanporak eta honetan ikusi dugun hirugarren jokaldi bera dago, Erbel eta Monbruren artean. Bai, noiz behinka transizioan jokatzen dituzte, Erbel irikitzen da, eta hor bi blokeo jarraian jasotzen ditu, Monbruk eta aukeri izaten du ondo bukatzeko
partidu guztietan behin egin dute dagoeneko hain zuzen ere. Van Rossone kanpora nola doala, Van Rosson bakarrik gelditu da, Van Rossonek ez, albiste da hori, baina Marko Todorovicik Duljevicek aurre hartu dio. Defentsako errebotea itxi beharrean. Akats gutxi egiten ari delako Valentzia. Hortxe da beste erasoa, beste errebote bat erasoan, Lontxarrek. Bai, lehenengo zatian ere hortzegoen aldea, ez? Baloi galduetan eta erasoko errebotetan. Horrek eman dio aukera Valentziari 8 baloi gehiago jokatzeko lehenengo zatian, ez? Horregatikan, hoi bai, berdula itxi eta hobeto kudeatu Dominen Bilbaseko. Gogor ari da Valentziaren defentsa. Eta Bilbao Basketeko hainbat jokalari benetan arnasen zuka, ikusten ari gara, orain Axel Herbelek hartu du alkirako bidea, Delordez Ladebius Gulas, baina horreko jokaldietan, defentsa batez ere, Marko Todorovic honetan arnasen zuka sufritzen ikusi dute eta egia da ere, ez zuela gaur beste batzutan beste minutu jokatu lehenengo zatian. Bai, Josean esan duen bezala, Valentzia daukan bosteguru indartsuena eta horre bere eragina dauka. Baloia sartu, Duljevic eta Williamsen artean. Williamsek jokaldirik ikusgarrinak eskaini ditu lehenengo zatian. Eta puntuak pilatzen jarraitzen du Estarbilekoak. Sartu berria, Lontxar, badator kanpora Ribas, bere gainean bertan, Zezpi Arnaz hartzen utzi nahi. Hartara Lontxarren laguntza izan du ondo Munbro. Kontrasoa izango alda, badator kontrasoa Munbro, ara! Polita oso kontrasoa, faltazen gehitzeko Williams, haren zaizegoen Alex Munbro eta baloia eskura utzi dio, hirugarren birrintzea egin zedin. Tai jaunak, 50 eta 53. 3 puntuko tartea. Duljevicek Ribasi. Lontxarren hasta zuzena, errebotea Munbruk. Berriz ere korrikan, kontrasoan, eskerrean dago zain. Falta erasoan. Ezin izan du baloia lehenago atera Munbruk. Eske ari zen. Eta ikusi du bertan, baina konturatu denerago. Geldi zegoen Ribas, Hala ere jokaldi ikusi nahi du berriz. Bai, nik uste talbo batera mugitu dela, azken momentuan Ribas eta ez dakit. Zito behintzat ez dago konforme Martin Bertonekin eta errepikaliak agitu beharko dugu. Hala zen edo ez. Bizi-bizian beti ere zaila izaten baita erabakia hartzia eta juz. Hemen da, ber. Geldi zegoen, Bai, ondo karrita dago. Falta erasoan da. Lehenago pasa behar zuen hor, aukera izan dela. Baina ez dio denbora eman. Baloi ateratzeko. Lontxar, urratxak. Bai. Ondo Benjamin Jimenez, Nik uste, nahiko garbi ikusi du. Epaietan Benjamin Jimenez, haren gainean aitzakirik ez dela jarri behar. Biribilak hitz egiteko garaia. Hemen Biribila efektua zuzen ere duela 4 urteko kanporaketan. Ipini zen abian, Valentziaren aurkain justu ere. Orduan sortu zen. Kolon, 10 segundoko jabetza du Dominionek erasonetan. Bi pivotak kanpoan. Orain agitze jarretzen du Kolonek argiketa eskatu eta ies egin dio baloi horre, baina Lontxarren oinan jo du. Eta 3 segundoko jabetza. Bai, ez dizkotea malo emango. Nahiko denbora izaten da, hala ere, jokaldi bat prestatzeko. Lehen Williamsekin aukera izan dute bat bokatzeko, oain ikuste ez zai, egongo direla. Mugimendu horretan. Atzera Munbruk egin barko du jaurtik eta falta erasoan dagoen Lutxitzena. Ez, Lutxitzen defentsa da. Alboak alboiten ari zen. Arriskoa zegoen horre, besoa erabili du hor Munbruk, hala ere. Hankekin atera da, baina erortzen ari zen lehenago, Lutxitz. Ui. Bi jaurtik eta nola nahi ere Alex Munbrurentzat. Eta Andiusic lehen aldiz kantxara bertan zen ordez. Zaldu gehien itxaron Zito Alonsok. Nik uste lehenengo apustua Dejan Todoroviczekin egin duela, hor 3 bat sartu du, 4 jaurtik eta egin ondoren, 2 errebotere bai, baina beste zerbait ere behar du, ikusita ze desgastea ikusten ari gara. Puntu honen bestez. Bizkortu da, Munbro. Bigarren zatitako joklaria dela esan dugu ba. Lehenengo zatian 2 puntu agerri lortu ditu, baina baina azaldu da. 8 dara matza, laurden hontan. 2 puntuko aldea. Vives. Mantxo aurrera dator. Rafa Martínez.
gaur Nedovic ez, baina hala ere laukote zitala du Carles Duranek edo esan da Valentziak. Baita taula azpian ere jokari gaiztoak, Duljevic esate baterako, Williamsekin borrokan, movimendu ederra berriro, Montenerokoak. Ezin du, behin eta berriz harrapatzen dio aurrea eta hor Lazarus Williamsek asko zurritzen du. 4 puntuko tartea, zabaldu du markagailuan Duljevicek. Kokatuta dago Valentziaren defentsa. Mumbruk ez dakit zer egin eta ardura oso hartuko du Kolonek. Marko Gikutu, bueno, Andiusicek errebote hartu du. Mumbruk, bere gainean Lucic. Williamsi agindua ematen hor baloia, nahi zuen Williamsek. Ez du sartu nahi, Bitan gertatu da honeko gauza bera. Rafa Martínez, kanpoan zai dago Lucic, honek Bibesik. Bibesek ez du bita pentsatu, luzea da jaurtiketa hori. Lucicek atzera, Duljevic, Gakoz, bere etxeko marka edo labela da hori. Gako zitala eta eraginkorra du oso Montenegrokoak. Eta errebotea jasota, mugimendu azkar batekin, teknika izugarria baitu. Berriro ere, markagailua bere taldearen alde, 6 puntuko aldearekin. Atender. Si es zona, jugamos esto, mirad, Alex, Danilo, Marco, Dai, ¿vale? Danilo, receive the ball, come back, pass the ball back, go there, and for Alex here, if they are defending stop, ¿vale? Yes. Necesitamos saber qué hacemos con el cambio de Kino en el pick and roll arriba, con el 5. Vamos a hacer, volvemos a uno. If they switch, we are playing one again. But, with the space. Space. Para. It's man on man. It's a good moment to play very free. Urrundu. Gomaren egiten ari da dominio Bilbao Basket, baina ez du lortzen markagailuan aurretik ipintzea. Eta denbora aurrera doa. Oso galdera ona, egin du hor Mumbruk, ea zer egiten duten aldaketa horrekin, hor blokeo zuzen hortan Kolon gelditzen delako lontxarrekin, eta erantzuna azkarra eman dio, jokaldia berriz ere hasteko. Armaietan aurpegi ezagun asko ikusten ari gara, horietako bat ikusi duzue Granero Realeko joklaria. Eta badago beste ikusle berezi armaietan, saskibaloian ospe haundia izan dakoa. Ego ikusiko duzu, frantziarra da bera. 51 eta 57, Andiusicek ez. Errebotea ondo landu du Williamsek, Kolon. Balai horrek ez du sartu nahi, 3. aldiz. Marko kanpora, Williams. 10 segundo, ardura guztia Kolon mentzat. Beso egin zeuden. Gauza onerako. Kontrasoan dator eta urratsak egingo ditu. Beste txapelua, Mumbruk. Jesus! Zerotu egin da partida, Bigarrena, eromena. Baina akatsa dira hauek, kontraso hauek gauzatzen ez dituenak, gerora jaso dezake ikusi edo nahi ez duena. Tensio izugarria ikusten ari da. Euroligaren itzala ere kontuan izango dute biek. Ba espada, beti ere laboral kutxak bere lana betetzen badu Malagan. Hori izan daiteke sari txikia ez, haundia baizik bitalde hau betza. Raúl, pixkortuta agertzen den bigarren zatia, Mumbruri eman. Amaitzear da 3. laurdena, hombre, Mosketa ondo egin du, baina errebotea etorri zaio nahi gabe eta Bibesek falta egin dio azken segundoan. Berak protesta egiten du, antolatzaile Kataluniarrak, baina argia izan da falta bai. Hiru falta ditu Mumbruk, 3 falta ditu Herbelek, 3 Lopezek. Eta Valentzian, 3 faltarekin dagoena Bibes da eta 4 ditu aldiz Lixukek. Hortxe duzue Antoine Rigaudot. Joklari aparta baina apartagoa. Frantziako selekzioko izarra. Eta Europan denboraldiak eman zituen bere posizioan ze pentsa antolatzaia zen eta 2 metro gainditzen zituen Antoine Rigaudot.
beste Valentzia basoteko jokalari hoia. Hori da. Eta bainikan ere indartsua ikusten da, Ondo zaintzen du bere burua, Ez Josean egoizela. Josean epizak baina korrika gutxi. Etorriko zailo, hori ere. 53 eta 57, Van Rosonen alegina ezerezean. 10 minutu geratzen dira, eta oraindikan Miribillako auzia airean dago. Izan ere etxeko taldeak nekez emango du amore. 53 eta 57. Baikor izan behar dugu eta baikor izatezkeotan, herenegun gertatu zena errepikatuko alda berriz, izan ere Valentzian lehendabiziko bi laurdena Valentziarrentzat izan zen. Eta aldiz, 3. eta 4. laurdenak Dominion Bilbao Basketentzat. Dominionek neurri hortan bigarren lana egin du, oraingoz, edo lan erdia, izan ere 22ko partxerarekin irabazi du aurreko laurdena, eta behingoz 20 puntuko langa harrapatu du. Hemendik aurrera zer, leizte jakiko dugu, ezta? Bai, ni baikor naiz, ikusita ze ondo jokatu duen eta okerrenan nola bete duen, momentu enten Dominio Bilbao Baskete berriz ere bueltatu egin da partidara eta bide honetatik ikuste eta aukerak izan. Hemen ez da inor falta gaur, Roche jabea, Valentziako jabea hemen da, presidentea ere bai, eta hor, Valentziarren talde zuzendaritza osoa dago. Bibes, Liučić, baloiak emanda, Serbiarrak gustokoa du jokaldi hau. Apatean dena Gixilik, horrela da azken laurdena, 53 eta 59, 6 puntuko tartea Raúl. Kino Kolonek beharko ditu 3 minutu hor aulkian eserita, ateratzeko berriz. Eta falta Lontxarrena. Bai, edo Bidesena. Bidesena, bai. Laugarrena, Hau da momentua, lantzeko. Nik uste okerrena egina daukala, errebote kontu hori berdindu egin du. Bibes botatzea ezan txarra izango, baloi galduena ere bai, eta agian 3ko porcentaia hobetu behar du zerbait gehiago. Momentu honetan Dominion Bilbao Baskete. Raúl, ez da zuzena hori, irten den bezala ikusi da. Bi eraso, eta Valentzia bakarrik asmatu du. Doljevic, ausartu dau. Emaioak aukera. Haze eguna daukan gaur, Partia borobila ari da jokatzen. Van Roson eta Doljevic berriro, Ardura guztia hartzen. 53 eta 62. Minutu batean berriro ies egin du Valentziak. Andiusic. Ditu kartutxo guztiak agortu nahi zitu Alonsok eta bazpada hor daude aulkien eserita Kolon eta Bertans. Andiusicek ez du gehiagik begiratzen saskira. Azkarra da oso Latavius Williams. 3 birrintze. Eta oraintxe aldaketa. Andiusic kendu. Ze Andiusicekin aurre begira. Indar gutxi, Berroita amabos eta 62. Van Roson. Barroan zen baloi hori, Eta uste horrekin jardua. Duljevic eta Williams. Ondo aestuta, zehatzamarra zituen hor. Latavius Williamsek. Monbru. Partida ez da bukatu. Asko geratzen da oraindik. Markera joan denbora guztian atzetik Fanarren Dominion Bilbao Basket. Raúl. Hor bai joka dezake, ez da ausartu. Bertansen leku aurkitu. Ez Hala bendikan, ezakit, prezipitazio gehiagin nabaritzen da, denbo asko galditzen da, ia 8 minutu. Ez dago hain urruti eta nik uste hau dela momentua, produkzioa bilatzeko. Baina ikusten ari gera, sarritan edo gehiagi ari dela bilatzen momentu enten Dominion Bilbao Basket. Eta Valentziak ez du aukera erabat aprobetxatzen, Eta hori eskertu behar du Dominionek. Behingoz azten balin bada erasoan jokaldiak lotzen. Ze laurden honetan, 4 puntu baino ez. Edo 2 puntu baino ez, hobe esan da. Kosta zaio aurrera egitea, errela agertu da, Marko Berak errebote hartu, baloia eskeari da Monbru, hortxe da pasea. Kanporatea barko du, edo ez? Barruraino, ondo. Ez ere etzegoen lekutik, lortu betekin handia,
Bai, ikusita gainaz nola dagoen momentu enten taldean, nik uste konfiantza gehien daukan jokalaria bea dela, ez? Dominio Bilbasketen eta bere eskuak bilatu berrituela taldea. Duljevic, ies egite baloia, baina Bertansek ere parte hartu izan du horre, ez du ipini dulako Duljevic. Herbel lehenik eta gero Bertans. 5 puntuko aldea, ez da ezertxore Saskibaloian ikusten ari garen partida ikusita. Edoze momentutan, piztu daiteke sua erabat. Bandikan gertatu ezten alegia. Zertzela da baino, ez ditugu ikusi orain arte. Etxeko naletik esan nahi dut. Ze Valencia bere partida hasiranik sendu ari da jokatzen. Bertaz egitu du baloi hori. Eta prezipitazio hori hemen Munbruren gainean ikusi da. Bai, irukoak bai, baino hobeto aukeratuta, ez? Errebotea daunean, esate batera. Bai, baloia gutxi mugitzen da, taldea geldo ikusten dugu, mugimendu gutxi, zeharkako blokeorik ez. Eta hor nik uste gustua dagoela Valencia Basket eta oain erlojua ari da kudeatzen, ez? Jabetzak, luzeak, defensa luzatuz eta hor bai, ez? Patxada gehiago behar duela erasoko joko hortan Dominio Bilbao. Barrosonek hartuko du erabakia. Ba ez, Lucic eman. Gehiegi ari da barkatzen Valencia, Gehiegi ari da barkatzen Valencia. Raúl. Bertan etorriko da baloi bila. Hor da, Munburu eske eta falta egin dio Barrosonek. Mundua geratzen delako oraindik eta markagailuan ez dago aldea handia. Hau ere interesgarria, hirugarrena dagoeneko. Desoreka horiek ondo aprobetxatu bai, berretu, ez? Nedovic gabe ez dauka ordezkapen, beste egun batzuetako ordezkapen luze hori Carles Duranek. Postu horretan esan nahi dut, Antolatzaile postuan. 4 falta ditu Bibesek, 3. agindu Barrosonek. Horri bazen lagundu ezake, baina Arribasen eginkizuna beste bada, dudari gabe. Raúl, pauso berezi horrekin. Hasiko bagina kontatzen zenbat saskirak eta lortu dituen bere bizitzan modu berean. Bai. Zenbakia laburra geratuko litzateke. 59 eta 62 Raúlen txisteratik atera duen jokaldi honen ostean. Ingelesek gaurko partidu batean zera esango lugete. Go big or go home. Alegia, kale edo bale. Eta horretan, murgiluta dago oraintxe partida ze azken txampan sartuta aldea laburra dago markagailuan. Falta erasoan egin dute Valentziarrek Arangodik edo Van Rosonek. Van Rosonen laugarren falta da. Van Roson eta Bibes launa faltarekin. Honek bai, daukala garrantzia. Valentziarrek 3 final aurreko jokatu dituzte. Dominio Bilbao Basketen bakarra Valentzia behin kanpoan utzita duela 4 urte. Raúl, ara! Raúlen garaia izango ala, 4 puntu jarraian, maila handikoak. Puntu bateko aldea besterik ez. 5 minutu pasatxo. Lehia bukatzeko final horrekoetan ebietako zein egongo den jakin dezagun. Lontxar ondo orain. Marko Todorovicek gaineago behartu den. Ondo jokatu du Valentziak, hor desoreka txiki bat lortu du, argiketa buruz jokatzeko parada izan du Lontxarrek eta ondo bukatu gaine. Eskartuko nuke nire lankideek mikroa itxiko balute. 71 eta 74. Bertans, ona da. Lastima gero. Arralbai berri zerbel. Zekolta hartu du. Berdin du. Arzutitu egingo da beti. Kanpora Munbru. Raúl berriz ere ardura hartuta ez. Kanpora zabaldu Marko bakarre. Marko! Todorovic! Eta bikoa eskatzen dute Valentziarren aurkitik. Baina Martin Bertranek ez dio jaramunik egingo, Carles Durani ez da Joan Bibesi ere. Hortxe duze Marko Todorovic eta agian bai, zapaltzen hortxe. Milimetroren bat, ez? Baina eman dute eta ez da egit izta irrepleira joko duen Martin Bertranek. Ez dut uste, edo bai? Ez da egit bai. Momentuz markagailua berduta dago Miribilan.
eta Martin Bertran jokalia aztertzen. Eta Valentziarren eskumuturrak zurezkoak bihurtzen ari dira. Irukoa, Iruko eman Berresten du du bai. erabakia bai. Hori da. Guk jokalariak atzetik ikusi dugu, eta oin punta hori etzen garbi ikusten. Partido honen bestez berdinduta, hasieran bezala. Falta onartu du berela Kolomet. Gogoan izan orain arte Dominio Bilbao Basket denbora guztia markagailuan atzetik izan dugula. Eta hundia litzateke azken txanpan aurreratu eta partida bere ganatuko balu. Bibesek Lontxarri, hone bere lautzi dio antolatzaileari. Arango di, gaur ere oso gutxi jokatzen ari da, kanporaketan honetan gutxi jokatzen ari da. Falta Markorena da. Jatxi egin ditu bai besoak azken momentuan. Haze ardura daukan Bibesek, momentu enten. Partida txarra darama erasoan eta... Baina gauza esango nizuke, Raul López Ribasen gainean egiten ari marketa, Ribasen zaio baloia iristen, Eta uste hori pairatzen ari dela Valentzia, Bai, agian buruz zaitasuna ditu, baina mugimenduan... Biase defentsa egiten ari zaio Raul Ribasi. Bibes, Arango di baloia eskatu. Oi. Ba, oso ondo konpondu egoera, baina... Azkeneko segundoan, gainera. Bai. Eta urratsa ez du egin gutxigatik, Gerra botea eman duen. 2 puntuko aldea, Raul López. Atzera Marko Todorovici. Denbora aurrera doa, badauka hor argiketa. Ondo sartu. Herbelek atzera bota nahi altzuen baloi hori. Eta gizera egin nahi zuen. Hori azpin berda, oain jarraitu berda defentsan, Garrantzia handiko jokaldiak izango direlako hemendik aurrera guztia. Arango di. Presko dago, gutxi jokatu delako benion bezala. Sato, ardura gehiagi. Eta Lontxarrek berriz ere aurre hartu du. Erasoko errebotea Valentziarrena. Gaur min egiten ari zaio Dominionen defentsari. Sato. Arri bitu zai Sato. Bai. Garbiak izan dira. Hori eskatzen ari dira denak. Oso trabatua Raul, agertu da txikiena. Azti aurrera. Falta Ribasena. Eta berriz ere azken jokalaria zen, baina hemen ere ez dago kirolgabetasun falta. Hau zailagoa da, Hori bai, aurreko baino. Bai, bestea oso garbia izan delako. Hau taktikoa dela ere, Bai, niko ondo ikusi dugu. Bero, joango zaizkigu azkeneko 3 minutu hauek. 64 eta 66 utxartea dugu Miribilan. 2:53. Lehenengo bi laurdenak Valentziarentzat. Azkeneko biak, aurrekoa Dominiorentzat eta hau ere oraingoz Dominiorentzat da. Marcharás, Rubi. Look big for Pau, ready campo. Look. Vale, Pau. If no is advantage, repeat. Esta defensa. Bonus ya, no faltas tontas, Tengo el bonus en contra. Vamos, tío, vamos. Estadistika heldu nahi dio estadistika dio. 28 kanporaketatik, 3. partidua jo duten 28 partiditatik, kantxa faktore izan duten taldeek, 21 bider irabazi dutela. Eta hori gertatzen den, txalo artean badatoz, beltzezko gizona kantxara. Eta badago saber beste estadistika bat are esangunatxoagoa. Esaten duena, Valentzia Basketek ez duela sekula irabazi kanporaketa bat, kantxa faktoreak kontra izan duena. Hoi aurrekoan aipatu zenun, bai. Bertans. Bibetik Dominion Bilbao Basket, Kolon dagoeneko kantxan, hemendik aurrera. Broma gutxi. Indartsuenen garaia da. Ausartenen garaia ere bai. Desoreka lortu dor Marko Todorovici. Ribasekin. Hain zuzen ere. Eta zer den, Duljevic topatu edo Ribasora horren okitzea. Bai, laguntza berandu xamari etorri da, baina hala ere sistema ondo jokatuta lortu dituzte, aldaketa hori. Ribas,
Ribas ondo zainduta izan du rentela gutxi arte Raul Lópezek, orain bertan zudaren gainean. Zehortikan pasako dira baloi gehiena Valentziaren easoan, Ribasen eskuetatik. Kontu zor jarraipenarekin, Marko Duljevic inguratuta zegoen. Eta urratxak egin ditula dio Cortesek. Ondo, Todorovitzen defensa eta Kolonen laguntza. 66 eta 66. Lehen aldiz, markagailuan aurreratzeko erasoan ari da Dominion Bilbao Basket. Eta partida bukatzeko 2 minutu eskas. Ze aldean dago presioa. Ez dakit. Erasoa, Monbru. Falta erasoa. Biak zauden helduta, Baina ez zegoen premiarik hori egiteko. Gehiegi arriskatu du blokeo hortan. Borroka daukate hasieratik Satok eta Monbruk. Laugarrena kapitainaren zat. Hola, bukatu zuen eren egu. Eutxita gainera falta hiei. Van Roson itzuli du kantxara Carles Duranek. Artirieri guztia alde baten eta bestean. Ribas. Duljevic eske. Markorekin hor ausartuko da berriro, inguratzen, hurbiltzen. Ondo eutxi dio, Kanpora zabaldu, Arangodi zezena bezala sartu da. Herbel, ondo eutxita. Ea babingoz aurreratzen den Dominion Bilbao Basket. Hor bai psikologikoki ziztada galanta lor dezake etxeko taldeak eta ziztada eman bide batez Valentziari. Hala gertatzen bada erasonetan. 10 segundo. Bat eta 20 bukarera iristeko, Bertans, baloi esken Monbru, iritsi zaio pasea, Ribasekin gelitu da, lantzen ari da falta. Eta jaurtiketak lau falta egina zituelako Valentziak da honeko. Monbru beraz, jaurtiketa libren marrara eta lehen aldiz bere taldea markagailuan aurretik ipintzeko para da. Dagoeniko 8 falta jaso ditu, Alex Monbru. Buruko mina handia, Valentziarrentzat kanporak eta honetan. Bigarren zati zoragarria jokatzen ari da gaur Kataluniar. Bai, presioa beste aldean, Atzetik ikusizko, markagailuan partida guztian aurretik izan da Valencia Basket eta bain momentu hontan erabaki horra. Beste defensan bat betetzen badu. Bat sartu du, baina minutu eta 15 segundoren faltan Dominion lehen aldiz markagailuan aurretira. Puntu batez bada ere. Barroson. Defentsa behar du berriro. Defentsa hori agertu da bigarren zati honen. Hirugarren laurdenaz geroztik. Azte irukoa, zoragarria. Min egiten duten bombak dira horiek. Eta oso argi ikusi du Pau Ribasek, Ze baloia etorri zaio bezain pronto, armatu du besoa. Urruti xamor zegoen Bertans. 67 eta 69. Vamos a jugar 40 y mirad, mirad. Este bloqueo es para Raúl. Juega de 2 tú. Aquí todo el rato. 40 aquí. 40 y este bloqueo. ¿Vale? De Axel a Raúl. ¿Vale? Entonces, lo demás. Ahí, hermano, cambia conmigo. Van a cambiar el último taller. Para. Tienes razón. 51. 51. Es Marco el que hace el bloqueo a Raúl. 51. Tú haces esa. Pau Ribasen misil horrek ez du ez partidua erabaki. Eta hala pentsatzen dute hemen bildu diren guztiez, 58 segundo geratzen dira eta saskiraketa bakarrera dago Dominion Bilbao Basket. Bai, aukera izango du, Oain erabaki zuzenak hartzen badituzte, kontuan izaten badugu zer dagoen, bonusean sartuta dago, Valencia Basket, defensa oso gorrik betetzeko ere aukera ez dauka. Eta hori bariatuz, jokaldion bat betetzeko aukera izango du, Dominion Bilbao Basket. Bi antolatzaia kantxan ditu Sito Alonso, azken minutua Miribilan, beti da Dominion Bilbao Basket, saskiraketa behar du, gauzatu beharrean da. Bestela partida ies egingo Kolonen aluze Herbel! Eta falta jaso du beldikarra, bosgarrera Van Rosonek. Ze garrantzia
erasoko errebote bat lortzea. Gaurko partio honetan, erasoko errebotea Valentziaren aldera etorri dira gehienak, 12 jaso ditu, bai 13, eta aldiz, orain Herbelek jaso dituen hauekin, bigarren honekin, da pentsa. Bai, bigarren zatean hobekuntza egin du Arloza, bai. Urre balorea, bi jaurtiketa libre. Gaur ez ditu ez, aurreko bi kanpora edo partidatan bezain beste jaurtiketa libre egin talde bilbotarrak. Gaur arte 60 zeramatzan eta gaur 14. Valentziak bi baino ez. Eta Herbelek aukera izango du, lehenengo puntua lortzeko partida honetan. Ez du punturi sartu. Bere lana beste bat izan da, beti bezala lan egitea. Ondo egin du Mumbruk, jendearen haupa eskatzen. Danilovicek ez du begiratu ere egin nahi. Handiusitxe barka. Ai. Hori da jokatea. Mumbruk! Gaztelera esaldia, Mumbruk se fue a la guerra. Hor batalla irabaztera joa, Grina guztiarekin. Lehen utxegin duen jaurtiketa libre hori. Orain Herbelek egin duen lana konpondu du. Eta berriz ere Bilbao Basket dominion aurreratzeko jaurtiketa egarri izango du taldeko kapitainak. Eta Cortez esaten, inorrez hartzeko jaurtiketa egin arte. 3 puntuko jokalia, 6 puntu guztira, bat goitik dominion Bilbao Basket eta Lehoiaren horrua Les Mumbruk. Jokali erabakigarri izango alda, laster jakingo dugu. 42 segundotan, markagai honekin, gora bera asko izan baititzake partida batek. Astelenetan hemen Miribilan partida jokatzeko itura falta dago. Eta etorri direnek, badakite zertara etorri diren. Atxeden aldean esaten ari ginen, hanken zama somatzen hasiote zen dominion Bilbao Basket, eta berriz ere harrituta utzi gaitu, erantzun honek. Bai. Joko izugarria ikusten ari gara berriz. Eta Mumbruk, historia egiteaz gain, monumentua behar duen Bilbon, bide honetatik. Kapitain lanak ondo baino beto betetzen ditu, betetzen ari da. Beste aldean identifikatuta erabat, iriarekin. Bai, hori iria eta zaleekin. 60 eta 69, 52 segundu. Falta ditu hirugarren partida honek. Hirugarren partida izaki, markagailua estu izatea ez da harrigarria. Biek nahi dutelako irabazi, biek nahi dutelako final horrekoan egon. Eta eren egunez gerozti Real Madrid, eren egunez gerozti atzo dani Real Madrid zain dute final horrekoetan. Eta erazoren bat izan du Carles Uranez, berez Lucic sartu nahi zuen kantxa, baina ez diote utzi aldaketa hori egiten beraz. Eluk Rangodik itzuli bat izan du kantxan. Ez zuelako lehen aldaketa eskatuta. Doljevic, Rivas. Denbora pasatzen usten ari da Rivas. Baina hasiko da Max segundoren faltan aurrera. Hortxe da. Barruraino sartu eta falta jaso du. Falta bat lehenik eta bigarren bat ere bai gerora, Baina Raúl Lópezena zigortu dute? Kolomena. Edo Kolomena, hori da. Kolomen bigarrena. Harrigarria zenbakia jaurtiketa librena, Bi partida guztian zehar, Valencia Basket. Esta bezero
Uneko 89 Zintzo hau, Uneko 89 liga regularrean. Gainera ohituta dago, minutu bera hauek jokatzen Pau Ribas. Eta esango nuke, Badalonako arrubitik atera den edo nor, jokatzen ditula minutu hauek ondo. Bai, egia da. Eta gaur hemen badaude Vives, Raúl López eta Ribas. Biak sartu ditu, orain behartuta dago Dominion Bilbao Basket, baina kontuz beste jabetza bat izango du Valentziak. Baina segundo gutxi, Galtzen dira. Alde gutxi dago, biarrokoen artean. Bombro ondo inguratuta, horia uste partidua erdi galduta okala Dominio Bilbao Baskete zoritxarrez, Duljevic ez du aurre egin nahi, urratsak egin ote dituen, eta Valentziarrak sailkatuta puntu bategatik irabazi bai diote hemen Miribilan. Azkeneko erasorretan, Mumbruk 3 gizon gainean eukita, ez du baloia ateratzen asmatu, eta egin duena, tira, neurri batean barkatu egin bertzaio. Pena galanta, denboraldia nola joan den joan eta gero, partidua nola ipini den 2 minutu pasatxo geratzen zirenean, are gehiago, minutu eta 15 segunduren faltan, bilbotarrak aurreratu direnean, baina saskibaloiaren kontua eta kirolaren kontua dira hauek. Kiroltasunez, agurtuko dute bi taldeek, eta beraz, istiloiek egon badira ahaztuta daude. Bai, lan momentuak izaten dira, kantxan gainean gertatu direnak hor utzi beharko dira, eta ikusita ze gertatu den nik uste dut biak merezi zutela, aurrera egitea, bakarrik batek izaten du aukera hori, eta ikusita ze gertatu den kantxan, suerte apur batekin Valentzia Basketek aukera izan du, aurre egiteko. 38 partida, hori da aurten ofizialki jokatu dituenak Dominion Bilbao Basketek, kopakoa ere kontuan hartuta, 21 irabazi eta 17 galdu, eta hemen etxean 2 galdu ditu Valentziaren aurka, eta biak bitxikeri moduan playoffetan. Kantxa faktoriari ezin eutxi, aurkari handi eta sendoa izan duelako aurrean. Joklarien hausnarketa hor kantxa erdian, malko batzuk ere bai, Borja Mendiaren aurpegia ikusi eta somatu duen bezala, eta pentsatzeko da Juan, denboralenetan aurrerago egin nahi zutela, eta ez gaur oporretara abiatu bilbotarrak. Bai, noski, egia esan ilusio handia zuten gaurko norgehiagokan, ilusio hori garatu eginda, partida aurrera joan ala, bazirudien eskuetan zuela azkeneko minutu segundo horietan, baina eskuetatik alde egin die, gainera oso modu arraroan ez da azkeneko jokaldi hori, guztiok oso otzutze gaitu, ea jokalarien batekin hitz egiteko aukera dugun, Alex Mumurrekin hitz egiten ahaleginduko gara, bera baita kapitaina eta bera izan da gaurkoan protagonista nagusienetako bat, baina noski oraindik ere zalei denboraldiko azken agurra ematen ari zaizkie, beraz pultsu bat itxaron beharko dugu. Agian bien bitartean Kulomekin hitz egiteko modua izango dugu. Kino, bai, alaxe da, bai. Bueno, Kino, una verdadera lástima, un final que nos ha dejado a todos muy fríos, ¿no? Sí, la verdad que sí, yo creo que la temporada que habíamos hecho no merecía este final, pero bueno, son cosas que tiene el deporte, era un partido muy igualado, podía pasar de todo. Y bueno, se ha caído cruz y nada, animarse lo que sea antes que se pueda y poco más. Ellos han sacado el físico desde el principio, pero vosotros no os habéis dejado quedar atrás. Y bueno, la verdad que lo habéis tenido ahí. No sé desde dentro cómo se ha visto esa última jugada. Bueno, son detalles. Al final yo estaba aquí un poco tapado por no sé lo que ha pasado muy bien allí. Un segundo. Bueno, ortsa edo Akin Okulon, bere taldekideekin, orain bai... Bai, Juan, hartuko gukitza hemen Josenek eta biok eta gero alduzunean Mumbruk errapatu izan ere denboraldia bukatu den arren estirudie Josean, ze armaietan jendeak soratzen, saltoka, kantuan, taldeak aurten egin duena 12 urte atzera hemen zegoen ere ikusita, sekulakoa baita. Bai, bat nator horrekin, denboraldi borobila bete du, egia da, falta egin zaiola azkeneko jaurtiketa hori sartzea, aurrera egiteko eta Real Madriden aurka jokatzeko final herriak, hori ez da posible izan, baina hala ere nik uste zaleek ez daukatela motiborik triste goteko, denboraldi zoragarria bete dulako Dominio Bilbao. Eta detalle bat, Mumbruk ez du azkeneko erasoan asmatu, baina MVP, Marko Todorovic-entzat. Xabier, barkatu, baina alban dokagu Alex Mumbruk, bueno, Alex, nos hemos quedado todos realmente fríos con esa última jugada. ¿Cómo la has vivido tú? Sí, a lo mejor sí, teníamos que haber forzado un poco más. Bueno, hemos luchado todos los partidos y al final pues no ha podido ser.
Bueno, sin embargo, esto, a pesar de que en el momento ahora pues no lo veis así, no ha de empañar una temporada realmente histórica para vosotros. Sí, ha sido un año bueno. Nadie pensaba que estuviéramos jugando el playoff hace 8 meses. Entonces, bueno, una pena, pero bueno, ya le daremos valor en unos meses. Muchísimas gracias. Zutze bales, numero. Orain bai txalo artean badoa aldageletarantz. Bai, izan ere jendeak ez du alde egin nahi eta Monbrurentzat txaloa dira. Saskirak eta handi batek gauzatu da azken minutuan, baina beti ez da dena alde irteten eta kirolaren kontua dira hauek azken batean. Genioen bezala, 12 hilabete atzera begiratu ezkero, aurreko udarara begiratu ezkero, inor gutxik espero zuen, Dominion Bilbao Basketek aurten egin duena egingo zuenik. Fase regularra historikoa. Playoffetan sartu da, kopan egontzen, baina beti ere talde mugatuarekin, hori bai, langile eta adoretsu osoa, Bai, hori gertatu da, ez, eta azken momentu arte aukera iritsi da, ez, Dominioen Bilbao Basketen denboraldia zoragarri izan da, ez, bueno, triste goteko motiboa baituzte momentu enten, ikusita nola bukatu duten denboraldia, ez, azkeneko jokaldi hortan aukerak izan dituzte, hala ere horrelako partidatan, xehetasun guztietan egoten dira, ez, aukerak, eta momentu batzuetan ikusteet irukomaratikan gehiegi egin duela apustua eta prezipitazio pixkat egin, baina ikusita ze tensioa zeukan partidak ulertzekoa da, ez? Hala ere ikusteet txalogarria, ez? Taldearen erantzuna aurten eta nolako jokoa eskaini duen. Josean, labur bilduz, denboraliak eman duena aipatzeko, orain bero dago dena, baina ototzean pentsatzen eta hausnatzen hasita, ze nota jarriko zenioke talde honi? Nik jarriko nuke bikain bat, ez? Ikusita nola bukatu duen denboraldia, tamalez falta egin zaio, ez? Jaurtiketa libre bat, eta nik uste horrekin nahikoa izango zela, ez? Aurrera egiteko, baino hala ere kontuan izan berda, ez? Nola jokatu duen eta niretzat denboraldi bikaina bete du Dominio Bilbao Basket. Erki ba, plazerra izan da beste behin zurekin egon izanagatik, ala ere uste dute final aurrekotan ere jarraituko dugula, baina zoritxarrez talde euskaldun badagoneko kanpoan gelditu da eta beste ere gertu da ze galtzen jarraitzen du Laboral Kutxa Baskoniak Malagan. Jaun Andreok, denboraldiak egin du hemen Bilbon eta aurrera begira lanean jarraitu beharra dago, ze diru arazoak oraindik ez daude erabat konponduta, baina dudarik gabe oinarri bat ipini dute Monbruk eta gainetikoek eta baita zaleek ere. Besterik ez, hurren arte. Aio.